Javier Caltzakorta. Markinan, 1961 jaioa dugu, eta Labailu Fundazioaren kolaboradorea aspalditik. Gaztetarik egonda Javier maiteminduta euskal hizkuntzagaz eta hizkuntza horren ahozko adierazpen literarioakaz. Unibertsitatera euskal filologia ikasten joan zanerako, ikasle urtena zan, aurreko ikertzaileen lanak buruan ondo hartuta ukazana. Baina liburuetatik ikasten bakarrik ez, euskaldun honen berbetea entzuten de ondo daki Javierrek, herriko jentearen esanak eta esateko moduak harrapetako presteti. Unibertsitateko ikasle denporan, Derioko udako ikastaroan irakasle ibilizan, literaturako gaiak irakasten eta harrezkeroko guztian lotura horregi sendo eutzi deutzo. Lanbidez irakasle da Deustuko Unibertsitatean, aurretik Ibapeko itzulpen eskolan eta ETB-en sartu urten batzuk egin bazan be. Baina zaletasunez ikertzailea da, horretan emoten ditu laneko orduak kenduta ganerako guztiak. Eta ikerketa egiteko leku eta giro ezin hobea aurkitu ditu Labailuko liburutegian. Gehien erabiltzen dauena bera da gure artean. Idatzi eta idatzi, sortu eta sortu, agortuten ez dan jakituria iturri dugu Kaltza. Labailuko argitalpenetan ikusten dan moduan. Harengana joten dugu pitian hiztegia dala, bibliografia dala, edozein zalantza sortuten jakun bakotzean. Bai argibideak aurkitu be, ordenadorearen beharri barik jakingarri guztiak buruz ez da zehatz emonda. Eskerrik asko, ohorezko edo izendatu nuzulako. Ondarruko institutara joan nintzenean, 14 urtetatik, 18 bitarte horretan egon nintzen, eta nire buruari ze etorkizun eukiko eten eban egon nintzen pentsetan, eta nire etorkizuna ikusten eban ni matematikako irakasle, matematikako maitale bat nintzen, nota honak atera nituen, eta nota honak ateratzeak bere arretxarra bekarri eban, seguretan nire inguruko markinako lagunei irakasten indibar izan nintzen, ezer horrein barik eta uda guztia lorrein duta. Kontua da, euskereagaz maite mintu nintzela, eta hainbat idazle irakurri nituen, eta konturatu nintzen etxean gurasoak dituela baina euskaldunek ziren burutik behatzera, esan nahi dut tan euskera pentsetan eben, eta konturatzen nintzen nene. Honek hau garra hau ez dut inozentzun, beste hau ez dut inozentzun, eta guztiz naiten nintzen euskera gara, eta ero azkenean lema golpe bat emonean, eta esakaz egin beharrean, euskal filologian sartu nintzen. Gero, beste hori amaitu nebanean, nik neure burua esango dutzuet, ez dut inoz bizibidea edo bibidea irakasletza da, baina nik neure burua beti dokat ikasletzat. Eta beti ikasletzat eta entzuletzat. Eta orduan, nire ikasletza hori, batez be aurrera erateko, modua izaten da, irakurtzen egotea eta idazten egotea eta neurri batean ikertzaile izatea. Eta hala jarraitzen dut, eta eguneko orduri gehienak zuek esan duzuen moduan, egotenaz irakurtzen eta idazten neure burua betiko ikasle sentitzen dudalako. Eta eskerrik asko.